Egunon, neska mutilok, lehenengo beko ikasleak gara eta sagutxiki jolasera gutxiko dizuegu. Jolastu nahi duten guztiak, egin korro bat lurrean ezarrita, ala, animo dena. Pertsona bat katua izango da, zaki bat eskuan izan behar du, eta korrotu kanpo geldituko da. Jarri denok eskua begietan, baina egin tranpa. Kanta maitzen denean denok behiretu hartu batzunan, norote izango du zakuia? Daukana zapiak harrapatu behar du, katua tximista bat bezala. Eta katua harrapatu behar du arratoia eta ez badu harrapatzen behin eta berdiro harrapatu arte. Baina ez badu harrapatzen zapia duena katua izango da. Eta listo, kalisto, orain egunero animatu jolasten.